Kuadrillen egunean, joan zen urriaren bian, larun batean, pilota munduarekin itzordu berria izan genuen jaien barruan. Izan ere, egun horretan kontxejupeko finalen partidak ospatu ziren, bai pala eta eskuzko mailetan bikoteka. Partida gogorra jokatu ondoren, egun horretan trofeoak banatu ziren azkenean, udaletxe parean ohiturari helduz. Sailkapena azkenean honela gelditu da aurten. Palari dagokionez, Unai eta Jon Aroztegik osatzen zuten bikoteak, Arginarena eta Txapartegiri irabazi zioten, 22-14 emaitzarekin. Eskuzko mailan azkenik Imaz eta Ezenarrok Pierre eta Gabilanesi irabazi zioten 22-12. Chavales, salía un gusto, ¿verdad?